www.radiogorgia.info. Bete hezkuntza publikoaren ituna, aurrekontua eta egutegia ezarri. Hezkuntza departamentuak ez du aintzat hartzen duen legezko bete beharra Nafarroako irakaskuntza publikoa hobetzeko ituna sinatu duten sindikatuekin. 86/2018 foru aginduak eta 14/2020 foru legeak sedatzen duten bezala, hiruhileko bakoitzean itunaren jarraipen batzordearen bilera bat ez deitzeaz gain, honakoak pairatu ditugu. Nafarroako parlamentuak onetsi ondoren 2020ko abuztuaren 27an 14/2020 foru legea, zeinak lege maila ematen baitio aipatutako itunari, aste horretan bertan egindako mahai sektorialean sindikatuei jakinarazi zitzaien departamentuak etzuela asmorik ezartzeko bertan jasotako neurririk. 2020ko irailaren 11an ituna sinatu zuten sindikatuek erregistro bidez eskatu genuen itunaren jarraipen batzordearen ohiko bilera bat deitzeko, baina ez genuen erantzunik jaso. Irailaren 25ean berriz eskatu genuen erregistro bidez itunaren jarraipen batzordearen ohiko bilerarako deialdia egitea, baina berriro ere ez genuen erantzunik jaso. Erantzunik jaso etzenez, urriaren 14an ituna sinatu zuten sindikatu guztiek ezohiko bilera deitu genuen Hezkuntza Departamentuan eta etzen bertaratu departamentuko batzorde horretako kiderik. Ituna sinatu duten sindikatuek bigarren deialdia egin dute urriaren 30erako, gaurko hain zuzen ere gai zerrenda honekin. Lehenengo puntua, ezartzea itunaren egutegian finkatutako neurriak dagoeneko abiatuta egon beharko luketenak. 2021-2022 ikasturtean indarrean sartuko diren neurriak ezartzeko beharrezko aurrekontua aurkeztea. Eta hiru, ezarri gabe dauden neurriak egutegian finkatzea. Deialdi honen aurrean departamentuak itunaren jarraipen batzordearen beste bilera batera deitu gaitu azaroaren 5erako sindikatuena irakurri ondoren eta gai zerrendari gabe. Gero sindikatuok eskatuta ituneko neurriak bete diren ala ez aztertzeko gai zerrenda labur bat bidali zen nahita saiestuz aurrekontuari eta egutegiari buruzko edozein aipamen. Negoziazioa ezinbestekoa da. 2021erako aurrekontua onetsi aurreko hilabeteetan, baldin eta ituna garatu nahi baldin bada. Asmo hori Carlos Jimeno kontseilariak behin eta berriz adierazi du. Hortaz, eskatzen dugu legea betetzea eta tratu bidegabe hori bukatzea.